Gogoratzen az, zera, esate baterako, 78an, eta ondo nuen kronograman, Euskararen batasuna izan kongresua Arantzasun. Irailaren amaieran, urriaren hasieran. Ja, klar, aurretik idazleak zertu bizian. Motibatu behar ziren. Ja, klar, batez be kontrako movimentu bat eguelako, lehen esan duana Josgaren Aza eta momentu horretan. Batez be oinatibia tarrak eta Estornez Lasa anea eta bat zerien Naparroan. Eta hor hori izen zen 78an. Eta, klar, hori girotzeko egin behar zen idazleen batzar edo biltzar bat. Eta, klar, Gipuzkoan ez izan, Gipuzkoa guen ez ezino legepien, ley de excepción, pamatuen, da, San Martín, Juanito San Martín entorizan da. Engeinkak duren komunitatea, bueno, bai, urrien, Ermuen engei. Ermuen, esan behar da, orduen, PNV-ko clandestineen eguen Agustin Aranberria, eta gero, txakorre botatzen zen, eta zelan itxiosuz. Bera antolatzaileetako bat izan zen, nire moduen, ero Valentin Lasuen moduen. Usteot, orduen, esito bat izen zela, ze jentiek baukan nolabait izateko garri bat, horatzen az, Lafite karrien du, itzaldien bat. San Pedroetan izen zen, ero Santa Isabel, ero berrizko jaizetan behintzen. Bere jantzi sotan handizaz kanoniko lesanuan zera kalontzea, Lafit kalontzea berrizko jaizetara gero etorri zen, ez da autobusea hartzeko, ero berrizera behintzen. Ikusi bida, segetik antolatzen zen, horri bilizan Lapiko egosten, Gabriel Aresti, beste apeste. Hau da, 1978ko Ermuko batzarra. Idazle ezta? Lehen dago ere, egon zan Baionan beste bat, ezta? Bai, baina hori antolatu eban, Txilarredik, Euskal Idazkaritza baita. Baina eukiko zuten harreman bat euren artean. Bai, pasten dana nik uste dut ezin zala etorri. Etxiarregiz, baina dinot, Baionako ekimena eta... Bai, nik uste jarrepen bat izan zala. Esplikatu apur bat, zer eskatzea bien idazle honek Ermuko horretan? Gazteak ez dute jakiko. Bueno, alde batetik izan zala usteot movimentu laiko bat. Hori importantia da. Bueno, naiz de likizonak egon zintartien, esatu baterako Imanol Barriatua, Francisco Tarra, hori Angel Zeleitan, garai harretan. Abade, baina nik usteot orduen eskatzen zana zan nolabait izateko kultura laiko baten, ero kultura ez sotanapeko baten. Da, gauratzen az, klar, kontu nokin bita, euskara batu lehen aipatu dugu idazkaritza Baionakoa Txilardegi izena, eta euskara batu lotuteuen nolabait izateko marxismoarekin, da, gauratzen az zera, 70an, hautatu izan presidente Milasante, eta joan ginen San Martín, Michelena eta Zatrustegi eta ni.
presidentzia eskatzen. Zera. Da, klaro, bera tradizio literarioaren aldekoa zan, Villasante, baina etzan marxistak, klaro. Hora, zotan, atzedutzen apurtxo bat. Sandaliak ikusten. Mitxelenak, horraz pizien ez duzukengo Carlos Marx ez da. Baina, nik uste dut, Mitxelena eta San Martín de estratega hona ziela, eta, klaro, Villasante gaitik ez izan sospetxau. Inok, elizizona salako, batuen tradizio literarioen, historia literatura baska berak indaukan, eta bera etzan nolabait destakatua izan orduan.